Zikirolean, modu ikonenean, esan biziki. Gustora etortzen direla, ganera ume pila daude, eta gustatzen zaie. Normalean gustatzen zaie ze jokoak egite ditugu, eta hori da, igual egiteien gustatzen zaiena. Multikirol barruan sartuta daukagu, eta egiten duguna da, astelenetan egite dute ziki saioa berez, eta asteazkenetan egiten dugu futbola. Egia da, zikira jende gehiago apuntatuta dagoela, ze multikirola barruan, baina ez du nahi esan biak egin behar dutenik, bai? Nahi dutenak dute zite eta nahi dutenak futbola edo nahi dutenak biak. Eta egia da ezikin ditugula 26 ume eta futbolean 8. Zatozu ere lagun, bai noski animatu. Batez ere hasieran egite ditugun, beroketan egite ditugun joku pila. Orduan joku horretan gustatzen zaie. Ganera batzutan, igual ja daukagu zerbait prestatuta ezikiko atearekin berez jolasteko eta batzutan eskatzen diate beste joku batzuk egitea. Normalean edo harrapaketan, edo zelai errea, edo jokua gustatzen zaie. Zatuko duzuta kirola maitatu. Azken pinean, onurak handia dira, azken pinean kirola da. Eta orduan, nahi duguna berez umei eskaini da, kirola egite duten bitartean, hori, gorputza zaintzen dutela, ekidekin egoten direla, harreman iztu bat sortzen dela hor, azkenean laguntzak, bai gauzak lortzeko, ez lortzeko, azken bida, eta biziketa bat sortzen da euren artean. Zikirolean, modu